Kaixo kazetaguneako lagunak, ongi etorri bideo berri batera. Oraingo honetan, zure etxea gune zibersegurua izateko aholkuak ezagutuko ditugu. Egungo egoeran, kasu askotan, gure gailu pertsonalak telelanerako erabiltzen direnean, bereziki garrantzitsua da gure etxean zibersegurtasuna izatea. Hori dela eta, gaur, 13 trikimailu ekartzen dizkizugu zure etxean gune segurua izateko. Bat, babestu zure gailuak pasaitzekin, pinarekin edo informazio biometrikoarekin. Hau da, zure hatz markarekin edo aurpegiarekin desblokeatuta dagoela. Bi, pasaitz berri zailak, letra, zenbaki eta ikurrekin eta desberdinak ezarri zure kontuetarako. 3. Aldatu wifiaren pasaitza aldiro. 4. Egin eguneratzeak eta segurtasun kopiak aldiro, gailu guztietan. Adibidez, fitxategiak odeian edo disko gogorrean gorde ditzakezu. 5. Ziurtatu sare sozialetan dituzun kontuetan ondo konfiguratuta duzula pribatutasuna. Eman bestei zutaz jakin nahi duzuna bakarrik. 6. Ongi administratu aplikazioak eta desinstalatu erabiltzen ez dituzunak. Lekua aurrezteaz gain, informazioa lapurtzeko aukera gutxiago izango dute. 7. Segurtasun softwarea edo antibirusa instalatu internetera konektatutako gailu guztietan. Online erosketei dagokienez. 1. Toki seguruetan eta saltzaile fidagarriei erosi. Web horri guztietan gune segurua agertu behar da goiko barran. 2. Ez egin ongintzazko doaintzarik benetakoa dela egiaztatu gabe. Egin egiaztapena ezagutzen ez duzun norbaiti diru aurreratu baino lehen. 3. Erosi aurretik ikertu. Eskaintza bat onegia bada, benetakoa ez izatea baliteke. Pentsa ezazu 2 aldiz erosi aurretik. 4. Zur jokatu zure banku kontuarekin. Sarritan berrikusi, edozein jarduera susmagarri detektatzeko. 5. Hobe da, ahal baduzu, sareko erosketetarako erabilera esklusiborako txartela erabiltzea. Horrela, zure txartelaren datuak lapurtzen badizute, ez dira zure kontu nagusietara sartuko. 6. Ez erosi gainerako toki guztietan itxuraz agortuta dagoen ezer. Online dendak ziurtagiria izan behar du beti. Zure egunerokoan trikimailu hauek erabiltzen badituzu, zure datuak eta informazio pertsonala ez direla lapurtzen edo baimendu ez dituzun helburuetarako erabiltzen ziurtatuko duzu. Zure etxea askoz espazio seguruagoa izango da eta atsekabe bat baino gehiago aurreztuko dituzu. Bideoa lagungarria izatea espero dugu. Hurrengora arte!